Arratsalde on danori, osoko bilkurari hasiera emango diogu. Gogorarazi nahi dut, eztabaida ematen bada, txikitik handira egingo dugula eta 2 txanda utziko ditugula hitzartzeko, bale? Hasingo gara. Lehenengo puntua, 2024ko maiatzaren 28an egindako bilari dagokion akta onartzea. Orduan, aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua, Elgoibarko udaleko eta Kirol Patronatuko 2023ko kontu orokorra onartzea. Hemen daukagun proposamena osoko bilkurak onartzeko akordioak honakoak dira. Lehenengoa, Elgoibarko udalaren beraren aurrekontuak eta udal Kirol Patronatu autonomiadun erakundeek aurrekontuek osatzen duten 2023ko ekitaldiaren kontu orokorra onartzea, eta bigarrena, herri kontuen Euskal Epaitegira estiko espedienteak igortzea, behar bezala, onartutako dokumentazio guztiekin batera. Hemen ez dago ezer komentatzeko. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Hirugarren puntua, Elgoibarren egindako hainbat obra interes berezikoak edo herri onurakoa direla adieraztera, EIOSren gainean hobari aplikatu ahal izateko helburuarekin. Hor daukagu lurralde batzorde informatzailearen irizpena eta proposatzen dian akordioak dira, hor proposamenean agertzen diren obra behimen horiei horren gainean olako akordioak hartzea. Lehenengoa, arestian adierazitako obrak interes berezikotzat edo udal onurakotzat jotzea, EIOS arautzen duen ordenantza fiskalaren 6. artikuluaren 3 atalean jasotako baldintza betetzen dituztelako. Bigarrena, obra horietako bakoitzarentzat indarrean dagoen ordenantza fiskalen jasotako EIOSen 190%ko hobari onartzea, eta hirugarren akorde hau kontu hartzailetza sailari bideratzea, obra horieri EIOSen 190%ko hobaria ezartzeko. Zerbait esateko da kasue? Buskatuko. Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Laugarren puntua daukagu Santa Clara 1972 Azperemoren hiri antolamenduko plan berezien aldaketa behin betiko onartzea. Hemen ere lurralde batzorde informatzailearen irizpena daukagu. Eta batzordeak osoko bilkurari proposatzen dio honako akordioak har ditzala. Lehenengoan, 72 Santa Clara 19 Azperemoren hiri antolamenduko plan berezia aldatzeko testu bateratua 2024ko ekainekoa behin betiko onartzea. Bigarrena, Gipuzkoako Foru Aldundiko hirigintzako antolamentuen erregistro administratibora ale bat bidaltzea. Lurzoruari eta hirigintzari buruzko ekainaren 30ko 2006 legaren 89. artikuluan ezarritakoaren ondorioetarako. Hirugarrena, espedientearen behin betiko onarpenari buruzko akordioa Gaun eta Gipuzkoako lurralde historikoan zabalkunde handiena duen egunkarian argitaratzea. Gaun argitaratzen den akordioan onartutako hirigintza araudiaren testu osoa txertatu beharko da. Hori guzti hori dokumentua Gipuzkoako Foru Aldundiko erregistrora bidali ostean egin beharko da. Halaber, plan bereziari buruzko agiria udalaren webgunean argitaratuko da. Eta laugarrena akorde hau Viuda de Sanz SL-eri jakinaraztea legez ezarritako dagoen eran. Zerbait da kasue? Aitzi behar. Bueno, bere egunean Viuda de Sanzek gune hontako sail hori eskuratu zuenean, jakina zen espazio hori etzela egokiena etxebizitzak eraikitzeko, bertan ere hortan dagoen lurra ez dalako egonkorra, eta gero ere bai daukan malda portzentai ere oso altua dalako, ez. Hala ere, gobernu honek erabaki du apo aldatzea
eta behar bezkoak diren aldaketa guztiak egingo ditu enpresa honek bere proiektu hori gauzatu aldezan. Tartean ere bai titulartasun publikoko eremu batzuk ere tartean egongo dira. Santa Clarako auzotarren beharren eta nahien gainetikan pasatzen. Eta EH Bildu 2022an Santa Clarako auzotarrekin bildu ginenean, hauek lehentasun eskatu zigutena izan zen, aisialdi gune irekiak auzorako, ez? Guk egin genuen planteamendu bat, proiektu bat egin genuen gai honen inguruan, udalian aurkeztu genuen, eta teknikoki bideragarri izan zitekeen, eta nola ez, auzotarren ere oniritzia zeukan, aldiz EAJak eta PSek, lehen azterketa tekniko hori egitea ere ukatu egin zenuten, ez? Eta gero, Santa Clara Hemeretziko eremu honetan, beste alternatiba batzuk landu zitezkeen, zoritxarrez dugu jakingo, zen ez da ezer berrik planteatu horren inguruan, ez? Eta etxebizitzaren arazoari aurre egiteko, egon daitezke ikuspegi ezberdinak, baina argi dagoena da, espazio guztiak ez direla egokixak etxebizitzak egiteko. Eta kasu honetan, espazio hau ez da egokia eta ez dio ere, ez du balioko ere bai, Elgoibarren etxebizitzaren inguruan ditugun arazoi aurre egiteko. Beraz, guk kontra bozkatuko dugu. Bai, Andrea. Bai. Plan berezia delimitatzen duen gunean, bete beharreko eraikuntza baldintzak eta inguru irekiko babesak azaltzen dira. Besteak beste, eraikuntzaren zabalera eta altuera, inguruko elementukiko mantendu beharreko distantzia eta babesguneak, edo solairu bakoitzean emango diren erabilerak, etxebizitzak, edo garajeak esaterako. Gune hau, eraikigarria dela aurreikusita dago APOan, aldez aurretikan. Hau ez da guk aldatzen dugun ezer. Eta bertan, etxebizitzak eraikitzea ere bai, bertan ipintzen da, esaten du. Egindako azterketa geologikoaren ondorioz azaldutako beharrak plan berezian bitartez plan orokorrera egokitzea lortzen da. Eta planteatzen diren aldaketak teknikoki aztertu egin dira. Ea, eraginik duten bai inguruko lurzoru publikoan eta bai inguruko etxebizitzetan. Eta ez dela inongo eraginik ikusi da. Eta horregatikan guk proposamen teknikoa onartzen dugu eta ontzat ematen dugu. Esateko. Elgoibartarrek aisialdirako, erdigunerako aisialdi eremu irekiak erreklamatzen dizkigute behin eta berriz, eta kasu honetan, eremu hortako 4 sailetatik 3 dira publikoak. Orduan, ez titulartasuna, baina bai eremu edo zati hauen erabilera enpresa pribatu honi utziko zaio bere proiektua gauzatu ahal izateko. Enpresa honetako txostenean azaltzen da paisaian ondorio txarrak izango dituela. Aldiz, udal gobernaltik ez dago beste planteamendu berrikan honen inguruan. Eta nahiz eta jakin, obra honek ez diola onurarik eragingo ez auzotarrei, ez etxebizitza arazoari herrian daukaguna. Ditugu APOan hainbat etxebizitza proiektu hemendikan eta epe luzerako, orduan ezin duguna da espazio txiki bat dakagun bakoitzean hor enpresa pribatuen mesedetan, mesede horretan lan egitea, ez? Zer eta helburua ez da inguruko herrietako jendea hemen Elgoibarren enpadronatzea enpresa horren dokumentazioan azaltzen den bezala. Gu zentratu beharko ginateke gure herritarrei etxe bizitza baldintzak ahalik eta modu egokienen eta hoberetan eskaintzea. Eta hori da gure lehentasuna. Eta etxe bizitza ugari ditugu hutsak daudenak Elgoibarren, ez daukagu alokairurako eskaintzarik, salmentetan gure etxe bizitzen prezioa beste inguruko herrietakoak baino altuagoak dira, zetakagu eskaintzarik, oso mugatua da, orduan, geroz eta gehiago dira inguruko herrietara joan behar direna etxe bizitza bila, ez? Eta hori da guk ekidin beharko genukena. Eta eraikigabeko espazio txiki bakoitzen etxe bizitzak libreak eraikitzea hori bakarrikan ez da soluzioa. Orduan, pena bat iruditzen zaigu, pena bat da, guk, etxe Bildu planteamendu bat egiten duena adibidez Santa Clarako berdegunean kasuan, edo Mitxetako berdegune irekitzaren kasuan, horiek aztertzeari ere uko egitea, eta aldiz, enpresa pribatu batek olako bere negozioa gauzatzeko, baldintza eta erreztasun guztiak ematea. Hori pena bat iruditzen zaigu. Eta gero, baien nahi nuke aipatu, 2011an zegoen proiektua, etxebizitza hauek egiteko proiektuan, zeuden 26 etxebizitza zeuden proiektatuta, eta horrek ikusten zen 3 azpitsolairu egitea. Zer gertatzen da? Terrenoa hain da
ezegonkorra, inestablea nola dan, erabaki izan azkenean egitea. Azpisolairu bakarra, baina etxe bizitza kopuru hori mantentzea. Eta zer egin da horretarako? Altura igotzea. Eta just, etxe bizitza horiek izango dute, legeak esartzen dituen altura maksimoara egongo dira. Eta hori ez da herritarren onurari begira egindako zerbait. Eta gero bukatzeko, larrialdi klimatiko baten aurrean gauz, ezinbestekoa da bai hirigintza eta bai ingurumena uztartzea, eta bai ala bai ikusten dugu beharrezkoa dela ingurumen teknikari bat izatea udalean, bere ezagutza eta bere laguntza teknikoa beharrezkoa direla, zeren eta baita ere begirada aldaketa bat, zeren eta etorkizunera begira honek eragingo digu onura bat, bai epe labur, ertain eta luzera, gure herri antolamenduan, nahi dugun bezala eraikitzeko. Andrea. Bueno, plan berezi honetan apuan aurre ikusita dauden ingururekiko betebeharrak betetzen direla adierazten da. Beraz, uste dugu ez dagoela inongo arrazoirik zuek eskatzen duzuen bezala etxe bizitzak ez eraikitzea. Herritarren etxe bizitza beharrak asetzeko oinarrizkoa da etxe bizitzak egitea, eta aktibitate ekonomikoa promotoreak eta eraikuntza enpresa figurak ezinbestekoak dira. Guk uste dugu horrela izan behar dela. Argi daukagu eraikuntza berriak neurri batzuk hartuta egin behar direla, eta gure arautegiak hori bermatu behar duela, eta hori egiten da, apuan horrela jasotzen da. Ingurua babesten da eta behar diren neurriak hartzen dira. Guk aktibitate ekonomikoa sustatzen jarraitzeko dugu, guk horrela pentsatzen dugu. Ez dugu lertzen plan honen kontran hartu dezuten erabakia. Ez dakigu zein da zuen argumentarioa. Bueno, gaur jakin dugu, baina ez dugu pentsatzen nahikoa dela enpresa bati uko egitea beran proiektua. Apoak eskatzen duen neurriak betetzen baldin baditu, zergatik ez ditu etxeak egingo. Sin más. Bueno, eztabaida bukatu dugu, nik bai eskertuko nukela gaia jorratzen danean ez estenditzeko beste gai batzuetara, uste dut etxe bizitza batzuetaz hitz egiten gaudela, eta hemen askorako eman duala eztabaidak, eta bai eskertuko nuke aurrengoetan gaiari zuzendutako gauzak esatia, eta aklarazio bat bai egin nahiko nukela, eta da errealitatera egokitzia, ez? Berdegunetaz adibidez hitz egin da, eta zuekindako bi proposamenetaz hitz egin dezue, eta bi kasuetan aurreko legealdiko proposamenak izan zian, eta bietan teknikariek, mintxetako berdegunea espresaki, teknikarien txosten bat dago, esaten zergatik ezin danin, ez? Hor daualako, eta Santa Clarako berdeguneakin berdina, irudi batzuk aurkeztu zian, eta lurralde batzordean teknikariak esan zuten horrek zauden pendienteegatikan ez zutela bermatzen neurri minimoak. Orduan bai eskertuko nukela errealitatera egokitzea eta gaiari heltzea, eta ez luzatzea, ze bestela hemen orduak emango genituzke, eta aurretik handanok beti esaten bezala joku zelai berdina jolastu behar dugu. Moskatu ingo dugu, bai? Ez. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 5 kontra. Bosgarren puntua, adierazpen instituzionala, 2023ko ekainako 28 LGTB+ harritasunaren eguna. Bai, nork irakurriko duzu adierazpena? Andrea. Barkatu. 2024ko ekainak 28. LGBT+ harrotasunaren eguna. Ekainaren 28an, LGTB+ harrotasunaren egunean, harro gaudela aldarrikatu nahi dugu. Harro gaude gure bizitzez, harro gure genealogiaz eta harro LGBT+ mugimenduaz. Komunikabide nagusienen estigmatizazioa, saiakera ezberdinek zein manipulazioak, eskuin muturreko diskurtso intoleranteak eta gorroto jarrerek zizeteroarautik kanpo kokatzen diren bizitzak ezabatu nahi dituzten honetan, inoiz baino garrantzitsuagoa da nondik gatozen gogora ekartzea, ospatzea eta aldarrikatzea. Stonewalletik Euskal Herrira, milaka bizipen, galera,
aldarrikapen eta lorpen izan ditugu, baina oraindik egiteko asko dugu. Eraso LGBT+ fobikoen salaketen datuak esponentzialki egin dute gora azken urteetan. LGBT+ pertsonen inbisilizazio eta bazterketak presente jarraitzen du gure bizitzako arlo guztietan. Diskurtso patologiko zatzaileak ugaritzen ari dira, eta ondorioz gure bizitzak arriskuan daude. Honen guztiaren aurrean, antolatzea eta borrokatzea ezinbestekoa dugu. Gure kasuan, instituzioetatik politika publiko integral eta sendoak, perspektiba feministan oinarritutako zerbitzuak, babes kolektiborako eta autodefentsarako mekanismoak ezartzeko bideak ezartzea ezinbestekoa dugu. Anekdotikoak diren politikak alde batera utzi, eta estrukturalak diren horiek erdigunean jartzeko garaia da. Horretan ari gara, eta hori sustatzen jarraituko dugu, askoren artean eta elkarlanean. Horregatik guztiagatik, udaletan konpromisoa hartzen dugu gure herriko LGBT+ pertsonen bizitzen gaineko diagnostikoak egin eta honetan oinarritutako ekintza plan integralak abiatzeko. Prozesu hauek herriko LGBT+ mugimenduko kideekin batera egiteko konpromisoa hartzen dugu eta mugimendurik egon ezean, erreferente eta norbanako ezberdinak aktibatzeko moduak sustatuko ditugu. Elgoibarko udalak pertsona guztien eskubideak defendatzeko eta babesaren aldeko eta diskriminazioaren arteko neurriak herri politiketan txertatzeko ahaleginean jarraituko dugu. Lanean jarraituko dugu tratu berdintasunerako, errespeturako eta aniztasuneko jarduerak bideratzeko, eta horretarako honako ekintza hauek egingo ditugu. Kultura programazioetan LGBT+ pertsonen ikusgarritasuna sustatzen jarraitzea. Ikastetxeetan identifikatzen diren jazarpen LGBT+ fobikoak artatzen jarraitzea. Elgoibarko udalaren indarkeria matxista kasuen arreta protokoloa eguneratzean, LGBT+ kolektiboaren aurkako erasoei erantzuteko begiradarekin ere lantzeko konpromisoa hartzea. Udaleko protokolo hau, gure herriko talde feministekin eta LGBT+ kolektiboarekin bateratzeko konpromisoa hartzea. LGBT+ pertsonen ikusgarritasuna lantzeko proposamenean, LGBT+ pertsonen zahartzaroa ere txertatzeko konpromisoa hartzea. Prestakuntza programak ezartzea eta maskulinitateari buruzko kontzientziazio kanpainak antolatzea. LGBT+ begirada duen herritarrentzako sexu aholkularitza zerbitzua sustatzea. Honetaz gain, dei egiten dugu ekainaren 28an bueltan antolatu diren ekimen eta mobilizazioetan parte hartzeko. Eta amaitzeko, LGBT+ pertsonen bizitzak egunerokotasunean bizigarriak izateko lan eta borrokatzen ari diren kide eta kolektibo guztiak zoriondu nahi ditugu. Arrotzeko moduko mugimendua osatzen dugulako. Gora ekainaren 28a. Ariana, zehaz edakazu, Aitziber. Andrea kendu. Bakarrikan esan, gure herrian LGTB taldeak hainbat ekintza antolatu dituela aste honetarako, guk bat egiten dugu bereik antolatutako guztiarekin, eta elkarteratze bat dagoela ostiralean 8:30 Mahalan, eta dei egiten diogu guztiei parte hartzera. Ondo eskatuko dugu. Orduan, adierazpenaren aldeko botoak, aho batez. Seigarren puntua, EH Bilduren mozioa, ibaiaren inguruko proiektuari buruzkoa. Erabaki dugu mozioa erretiratzea eta uztaileko lurralde batzordera eramatea bertan lantzeko. Orduan, azkeneko puntua, eskariak eta galderak. Ez badago ezer, bukatu ingo dugu osoko bilkura.
Alba, ondo ibili.